Ikaragarri lasaitzen nauen kontu bat tensio hartzerakoan, eta da puntu hori bada, puntu txiki bat dago horia, eta ez dakit zer eragiten didan puntu berez misterioa edo urguri jarri behar nahi dute, baina arretxek lasaitzen hau, eta hori hartzen dut tensioa. Eta kuadro horrek laguntza handia egiten dit, bai, osasunaren aldetik ere. Baina baita ere, ez Arauzko erakusketan izan zuen, ni gehatu nirean jota, derrepentian hori kuadro handi bat. Eta hori oso zaila da. Oso manejatzen, bai. Eta berak nik gorria erosi nahi nion, eta berak insistitzen zidan hori ura erosteko. Eta ez dakit zergatik ezak irutzi zitzaidan hain kuadro ederraztala, eta berak gelditu behar zuela kuadro horrekin, gero ez dakit zer gertatuko zen kuadro horrekin. Eta aparte zen. Baina, eta segurazko izango da gainera, berak pintatu duen kuadro handienetako bat. Ba, handio. Nik itxean daukadan handia da, baina gua desentez handiagoa zen. Baina bada, elementu bat, nik komentzutan nago sekulan santan edo oso gutxitan egiten zuela, batzutan bai, baina gutxitan egiten zuela bertan pintatu. Joan noa baitea eta bertan pintatu. Azken boladan edo, ibilizan mahastietan eta pintatzen Zarautzaldean da Getari gainean da, ibilita zegoen mahastiak eta pintatzen. Edo bozetoak hartzen eta bar. Baina ez zuen beti horrela lan egiten. Batzuetan artifizioak edo berak asmatutako bideak ere jorratzen zituen. Adibide bat jarriko dizuet. Bazun bere estudioan sofa bat, baina sofa zahartua kolore berdezka bat zuen, oker espanago, eta bastartuta zegoen bere estudioan, eta erabat denborarekin eta beroarekin eta bat, bakizuen ulezko edo eskaizko sofa bat zen, eta erabat pitzatua. Eta pitzadura horiek egiten zuten sasi bat beten bezalako dibujo bat egiten zuten dena nahasian eta landaredi bat balitz bezalako alako nahasketa bat egiten zuten. Eta orduan, egun batean okurritu zitzaion, hango zati bat moztu, ule edo eskaik zati bat moztu, tinta edo bertan pintura beltze da deseratu, eta orduan, haren gainean jarri papera, lientzoa edo tanalakoa, ez du gogoan, baina jarri gainean, eta modu horretan halako testurak, landareenak bezalako testurak eta olako grabatok ikusten dituenak, Alejandrorenak ikusten dituenak pentsatuko du, landareekin pentsatuko dira eta ez alderantzez da. Erabat artifizioa dena, erabat gizakiak egindako zerbait dena, eta deterioratu dana, alperri galdu dana eta hautsi dena, urat eraman naturaren mundura eta naturaren itxura eman. Eta azkenean zu ikusten ari zera benetako landare bat. Gizakiek egindakotik, orain beste buelta egin dugu eta naturatik gizakiak sortzen baldin baitu gauzak, berak egiten du hor, gizakiak sortutakotik naturara itzuli. Eta beste, buelta klase bada, eta hori ere egiten zuen. Ni pixkat viaje horietatik, bukatzeko esango nukenik, badagola viaje bat pinturan oso zaila dana, da marrazkia eta pintatzea. Eta pintore askok lehendabizi marraztu ditute, eta beste batzuk hasten dira pintatzetik. Zeznan garaikoak edo olako gauzak, eta nire ustez geho eta gehiago eta austura izugarrizkoa sortu zen este pinturan, jendia hasi zanean, zuzenean, pintatuz marrazten, beste bikote bat. Eta beak nire ustez hori egiten dula. Hartu materiala pintura, paletan ondo nahaztu, aukeratu kolorea, proba batzuk egin eta bata bestien gainean jarriz,
eraikitzen da kuadro guztia, pixkanaka, ez uste askorekin, eta nire ustez plazer handinetakoa, nire ustez pintoze batentzat ere, harridura berarengan sortzea dala, ez usteko 180 bilatua izango da, baina margen hori ez ustearena, nire iruditzaidak dala marabila bat, ez? Eta hola eraikiz kuadroa pixkat marraztuz linea horiek, baino pinturaren bidez, eta bueltatuz eta zirkulo eitziz, beha gaztezanean, zaharberri zelanak egiten zitunean restauratuz, ni beti konbentzitua nago. Alejandroren eskuarek ikasi zuen gaztetan, hola lan egiten, eta gehoea mandula nahi ditzun urrutia eta universalizatuz. Ez zara bestik esateko guaingoz. Bueno, hori gero ondoren esateko.